Azkenian, sommelier baten lan finena, zein da. Osa, garbi da, ardotan adituak zeatela, laguntzen diozue etortzen da nahi zuen etxea ze ardo aukeratzen, baino ez da inbiar zure gustokoena, baizik eta nola jakiten dezu bere gustokoena zein da, nola harrapatu bere gusto. Interrogatorio. Interrogatorio. Interrogatorio express, baina... Hortan hona zea orduz, ez da. Bueno, a ver, viejo, es que claro, sácanos lo que tú quieras, esaten ustienean. No, lo que yo quiera, no. Claro, lo que a ti te vaya, no? Hori da, ez da nire gustua da, zuri, ez da? Baina... Eta nola bilatzen dezu hori, nola heltzen zea horrean? Normalien esaten dut, bueno, a ver, ze ardau tipo guztetak jatzo, normalien, generala izaten da, apurtxo bat gorputza dauken ardau baltzak, ero estrakzio puntu hori daukenak, Ribera del Duero, Toro, Rio Jaltako ardautin motoak, ez da? Orduan, saiatzen az, ero olako zeo zer itxen, edo jota bestaldera faten. Claro, aurrengo galdera izaten da gutxienez, ze gustatzen zaizu, sekua edo afrutatua, o nola izaten dira interrogatori hori, nola azten adibidez, ni iritsiko balintzan, eta tartarro hau eskatuko banun, ze galdera ingo zen izkian, nola bilatuko zenun? Bueno, esango nuzuen, seguro, zuzurixa edo baltza. Azteko hortikan aztegea, no? Hori da, fácil, zurixa edo baltza. Zuk esaten moztezu zurixa. Bueno, normalien ze guztetan jatzu, fruta hau edana, beti zeku puntu horrekin, fruta hautsu hauak, ero gutxi hau, guztetan jatzu azidotasun puntu horiek ideixela, edo, claro, zurixak izan lehikie, egurrakin, egur barik, aparrakin, apar barik, tipo asko da, ezta? Eta hor joaten gara purtsu bat murrizten, eta purtsu bat bere izten, zelan azertu haueken. Vale, eta zer diozu nik adibidez, ibili naiz historias, abogados hortik gan, bodega desentetan ibili naiz, eta batzuk esate buena. A ber, ni arduai, batzuk esaten dioela, platanua topatzen duela, bestiak mango topatzen duela, bestiak ez dakize topatzen duela, eta baten baino esaten, nire arduak ez daka platano, ez daka mango, ez daka olako ikan, baino aldi atea gauza horiek, ez da? Bai, horre die, mankomunien daukiezen molekulak, ez da, dana daukiez hori, ez da, jentie pentsetan dauen moruen, sartzen jakola, estrakto berezi batzuk, ero puntu hori muteko, ez da. Egixe da, lebadura badazela, lebadura komertzialak, nahi badozu ardau neutrotxo bat, estilo berezi bat eukideixen, dirigiruen lekela, ez da. Baina, normalien guk ardau horrek, ez di gure intereseku. Gure guztetan jaku, puruagoak izatia. Benetako eta artesanuak. Baina hori bai lortzen da, esaten dut zutena. Eukileke, tranquilamente, adibidez platanoen guten dutzo, fermentazioak. Frutu gorrixe baldin badauko, gure dago izan, ardau hori fresko hau edala. Frutu baltza baldin badauko, gure dago izan, hori, estrazio puntu hori, edo zona aputxoa bero batetik datorren ardau bat izango gala da. Esplikazio badauko, Ja, rapatzi duzue hortikan orduan, ez da? Bai, askotan esaten unan sommelier batek harrapatzeuta, hau ez dakin nundi datotaku, hau errai da esaten. Orduan gauza horien gatikan harrapatzen dizuen nundikan datorren, ez da? Huele a pis de gato, pis de gato da. A ber, pis de gato nola da, hori aproposa da, edo arazoa da. Hori da, mahatze tipo batek, Sauvignon Blanca dela, nota horrek emuten dauela, eta, holaxen da. Baina, hori ez da detekto bat, hori karakteristika bat da, zabarri bat da.